Opa, kaixo, ongi etorri bideo berri honetara. Kasu honetan, daukagu trigonometriako beste problematxo bat, zinetan esaten diguten tangente alfa berdin bi dela, gu ez dakigu alfa ze angelu den, baina badakigu bere arrazoi trigonometrikoa, bere tangentea bi dela. Eta eskatzen digute kalkulatzeko bai sinu eta kosinu. Aurreko bideoan oso antzeko ariketa bat egin genuen, baina sinu alfa ematen ziguten balio bezala, kasu honetan ematen digute tangente. Pizkatxo bat konplikatzen da, baina oinarrian formula berdinak erabiliko ditugu. Alde batetik hau eta beste alde batetik tangentarena, bale? Badugu alde batetik tangentearen formula eta beste alde batetik sinuarena. Zein izango da arazoa, bale? Agertzen zaigun arazoa da, begiratzen baldin baditugu, bi formulak sinu eta kosinu hauek ez dakizkigu, beraz formula honekin ezin dezakegu lortu ezer. Eta beste alde batetik, naiz eta tangentea jakin sinu eta kosinu ez dakigu, beraz, dauzkagu bi ez ezagun, sinu eta kosinua direnak, eta baita ere bi ekuazio. Beraz, egingo duguna izango da ekuazio sistema bat planteatu. Horretarako egingo duguna da, esango dugu, sinu isa izango dela, sinu alfa izango dela isa, eta kosinu alfari deituko diogu i. Horrela egiten baldin badugu, berriazten baldin baditugu bi ekuazioak, sinu alfa karratura izango zen isa karratura, bai? Egin dudan gauza bakarra da sinu alfa isa deitu dudanez, hau karratura horrela bihurtzen da, gehi i karratura, kosinu alfa i deitu dudalako, berdin bat. Eta bestean, behan jartzen dugu bi dela ariketak ematen digun datua, bi tangente alfa izango dela isa zati i. Eta horrela planteatzen dugu gure ekuazio sistema. Eta egin behar dugun gauza bakarra da, isa eta i lortu, eta horrekin ja ariketa batzita gongo da. Bale, ikusten dugu daukagula bi ekuazio dituen ekuazio sistema, ekuazioak ez dira zuzen, ez dira linealak, baina, bueno, ez da oso zaila ebasteko. Gomendatzen dizuet hemen ikastea, eta idazten dugu isa berdin bi i. Egin dudan gauza bakarra izan da, hau ona gora eraman. Eta hau daukagunean, egin dudana da, hau hemen ordezkatu. Beraz, hau geratuko zen. Isa karratu, baina isa esan dugu ja bi i dela, bi i karratu, gehi i karratu, berdin bat. Jarraituko dut hemen behan, ez liatzeko, lau i karratu, gehi i karratu, berdin bat. Askotan erratzen gara behiratu, Bi karratura, egin behar dugu karratura bai bi, lau bihurtzen dela, baita ere i karratura. Horrelakoetan beti askotan liatu egiten gara. Bale, hortaz, bost i karratu, berdin bat. I karratu, berdin bat zati bost. I izango da, erro karratu, bat zati bost. Baina baita ere idatzi daiteke, bat zati erro bost bezala. Gero jarriko ditugu onda maitzak, bale? Hobeto adirazteko. Bale? Ba, orduan, ja lortu dugu i eta x, nola bi i zen, izango zen, bi bider bat zati erro bost. Hau da, bi zati erro bost. Lortu dugu alde batetik iren balioa, bestetik isaren balioa, beraz, hemen jarriko ditugu txukunago emaitzak, bai? Eta emaitzak izango ziren. Isa esan dugu dela sinu alfa, eta kalkulatu dugu, bai? Hemen isa kalkulatu dugu, bi zati erro bost. Bi zati erro bost. Emaitzak normalean horrela emanen behar aldira, Osea, ez dira gero amartarretara eraman behar. Eta beste alde batetik, kosinu alfa berdin, hemen kalkulatu dugu, i ez da, esan dugulako kosinu alfa izela, honek ematen digu, bat zati erro bost. Eta honekin ariketa bukatuta.